Beasainen mendizalen festa antolatu zuten asteburuan Aizkorri mendi elkarteak Tomas Salazar Aizkorriko biraren 8. edizioa ospatu baizuen. Goizeko 6:00 atera ziren lehen mendizaleak hain zuzen 150 gizon eta emakume. Bi ordu geroago 80 gaztetxok eman zioten hasiera bigarren gazten birari. Azken honen helburua gaztengan mendizaletasuna bultzatzea da. Goiza beti gogorra izatea, goizkik itza, baina bueno, goizeko lauetan ja martxan genden. Irtera segitan izaten da, baina bueno, prestatu behar die hainbat gauz. Aurten 150 atea dira. Eta bueno, egualdi ez horra garri eta ondo dihoa, egune. Lehenengo iritsi dira 12 eta 20en. Hoik ez die, mendia ibiltzea juten, hoi korrikan iten du. Azkena, ba, atxaldeko 8:00 dauke. Etortzeko azkeneko ordua. Gazten bira, bigarrengo edizioa da, eta urtean, ba, 80 gazte atea dira. Eta oso gustoa gaude, zeratio, bueno, lehenengo hain bi urte, lehenengo haintzan garaien 50 ziren, da, bueno, kupure hilotzen nahi da, eta, a ber, mendizaletasuna suspertzen dion pixka eta gaztetan. Beti futbola eta beste deportek ez di egin behar, mendiere oso polita da. Aurten berrikuntza bat izan da gazteentzat marrazki lehiaketa. Gaztetxoek primeran pasatzuten mendian bizitakoa kolorez marrazten.